eta bildu da gure gana Lander Martínez, Euskadiko aldugu Podemoseko idazkari nagusia eta legebiltzarkidea. Lander Martínez, egunon. Kaixo, egunon. Gorteetarako hauteskundetan izan duzuen erori hori aztertzeko bilera du gaur Madrilen Podemoseko herritarren kontseiluak. 2016ko hauteskundeekin alderatuta 1.500.000 boto galdu ditu bidean Podemosek. Zer ikuspegi eramango duzu zuek Madrilera Euskadiko aldugu Podemosetik? Bueno, ba, egia da, azterketa egiteko momentua dela ez, baina nik uste dut lehenik eta behin helburuei begiatu behar diegula, eta guk markatu genuen helburua gobernuaren barnean izatea da. Ja esan genuen bezala 28an, bueno, horrelako emaitza, naiz eta ez izan noberena, eta gu nahi izan normala denez emaitza hobeago izan, nahikoa da gobernu barnean izateko. Hemendik eramango dugun perspektiba, bueno, ba, geure aldetik egiten dugun azterketa baitare plantatuko duguan, ba, alde batetik bueno, ba, espazio politiko konsolidatu bezala ateratzen garela hauteskunde hauetatik, naiz eta baita ere boto galera bat egon eta hori aztertzekoa izan, eta baita ere bueno, ba, argi dagoela lurraldetasunak izan duen efektua horrelako hauteskunde batzuetan. Autokritikaren barruan zer elementu nabarmenduko duzue? Podemosen barne desadostasunek alderdiari egin dioten kaltea? Bueno, nik uste dut hori elementu garrantzitsuenetakoa da. Podemosen barnean egon diren liskarrak eta arazoak nola desafekzioa sortu egin duten kanpoan ikusten gaituzten pertsona askoren artean. Nik uste dut elementu printzipaletako bat izan dela izaten ditugun boto galeretarako, baina bueno, autokritika egin behar da alde batetik, eta baita ere beste batetik gauza onak aztertu. Nik uste dut ere aztertzekoa dela, ba, oraindik ere kanpaina onak egiten ditugula, eta kapaza garela jendea mobilizatzeko kanpainak egiten ditugunean. Beraz, nik uste dut hor puntu bat aurkitu behar dugula, ez, eta ikusi nola lortzen dugun kanpainetan sortzen dugun ilusioa eta mugimendua ba urtean zehar ere sortzea beste erabatean edo sustengatu, ez? Baina utzidazu azpimarra jartzen izan dituzuen barne desadostasun horietan, horiek gainditzeko ze proposamen eramango duzu edo horiek errepikatu ez daitezen? Bueno, lehenik eta behin barne desadostasunak barnean konpontzean. Nik ulertzen dut gardentasunarekin jokatu egin behar dugula alderdi bezala, eta ez dagoela arazorik erakusterakoan eztabaidak ditugula. Baina barne desadostasun horiek ikuspegi pizkat itxusigoa hartzen dutenean, ez diruditenean, ez direla bakarrik politikaren ingurukoak, nik uste dut diskretuagoak izan behar girela ogarela horrelako gauzekin. Eta hor ere baita dago beste asunto garrantzitsu bat, eta nik ja askotan esan dudala. Arazoak Madrilen ematen badira, pues mesedez Madrilen konpondu dadina arazo hauek, beste batzuk gure esfortzuak egiten ari garelako geure lurraldeetan baretsu izateko geure erakundea, ez? Zure hitzetatik ondorioztatu behar da, hortaz, politikatik harago joan diren desadostasunak baldin badira, ego kontua izan dela Iglesias Errejonen artekoa? Bueno, egia esan hor ere politika badago, baina ez da izan dugun liskar bakarra, ez? Ez. Erdun askotarikoak ikusi ditut. Nafarroan esate baterako zerren ondorio izan da? Egoen kontua izan da baitere, Nafarroan azalerazi dena? Beno, hori Edu Santosek azaldu dezakenik, baina asko hobeto, baina nik uste dut egon zela barne zauri baten konpoketa eza, eta baita ere alde bat konkretuki ez zuela onartu boterea galdu egin zuela barnean erakundean, primaria galdu zituela,
eta ez zuela onartu momentu horretan, bueno, ba, beste zuzendaritza batekin lan egin behar zutela. Beraz, ego baino gehiagoa onartzea zein den zure lekua erakundean, ba, segun ze mekanismo demokratikoak erabiltzen ditugun, eta onartu behar dira horrelako emaitzak. Euskal Autonomia Erkidegoan 4 diputatu lortu dituzue, 2 galduta, 223.000 boto dituzue, orain 4 urte baino 100.000 gutxiago. Bai. Parte hartzea igo egin den bozketa batzuetan. Euskal Autonomia Erkidegoan zer gertatu da? Madrilgoaren zipristina izan da, baita ere? Bueno, hor bi azterketa egin baritugu, ez? Lehenengoa, beti gertatzen da, ez bakarrik Podemosen baizik eta estatu mailako erakundak diren alderdi politikoetan, estatuan dagoen tendentzia lurraldeetan errepikatu egiten dela, ez? Eta egia da, hemen ere, ba, beherakada nabaritu egin dela. Baina beste alde batetik, bueno, esan beharrakoa da ere, guk lortu dugula Unidos Podemosek estatuan izan duen emaitza oberenetarikoa, Nafarrarekin eta Balear Irlekin, eta, bueno, oraindik ere, hirugarren indar politiko bezala sustengatu garela, 118-arekin, eta gainera, hiru lurraldetan, bueno, ba, emaitza antzerakoak, ez, beraz, bost urte dituen indar politiko baterako, ez da hain erreza eta hor sustengatzean ikusten dut positiboa dela. Halere, bueno, ba, guk ere azterketa bat egin beharko dugu ikusteko zergatik konkretuki Euskadin boto erabilgarri bezala jende askok ikusi ditu alderdi abertzaleak eta horri igoera nabarmena izan dute bai Eusko Alderdi Jeltzaleak eta Euskal Herria Bilduk, eta zergatik naiz eta jende askoren bozka jaso, zergatik ez den egon jende gehiago ulertu duela rezentralizazioaren kontra edo autogobernuaren defentsan Podemos tresna erabilgarriena zela kongresuan. Eta zure ustez, nola berreskuratu litezke boto emailak batik bat bi aste barru izango diren udal foru eta erkidegoko hauteskunde horietan? Bueno, lehenengo ere ulertu behar da, markoa 2016 eta 2019 oso ezberdina dela, eta horre, orekatu egin behar direla, ez? Ez 1929 edo 30 2016an izatea gauza bateko gauza izan zen, eta gainera, marko konkretu batean, bueno, Rajoyren kontra eren zeuden bozka asko jaso genituelako, baina kontuan izan da, foru hauteskunde, azken foru hauteskundeetan, zera, udara hauteskundeetan ez ginen aurkeztu, geure bataz bestekoa, izan zela 114-ekoa gutxi gora bera, bere, ba, 118 bat jasotzea udaleta foru hauteskundeetan, emaitza oso positiboa izango zen, egin behar duguna da, konbentzitu, orain, 28an, bozka jaso dugun jende horreri, berriro ere, geuregan konfiantza izateko urrengo egunean, eta horretarako argi izan behar diogu guk orain arte bai kongresuan eta bai legebiltzarrean ditugun baloreak, proiektuak, proiektu feminista bat, proiektu ekologista bat Euskadirentzat, abiadura duen Euskadi honekin akatu eta berdintasuna eta aukera berdintasunaren berdintasuna sakonean landu egingo dugula herri eta hirietan eta lurraldeetan, eta balore horrekin aurkezten garela, gainera, ezkerraren batura den koalizio batean, ez? Hitz egingo dugu ezkerraren baturaz, zuen koalizioetik harago nahiko zenuken horretaz, baina zuk aipatu duzu 118-ko portzentajeari eustea litzatekeela hortaz, udal eta foru hauteskundetarako Podemosen erronka, eta hori da, orain atera duzuen portzentajea, beraz ez duzu igotzeko itxaropen handirik? Bueno, esan duan bestala, claro, guke aztertu behar dugu zer gertatzen den hauteskundeetan Euskadin, eta danok dakigu emaitzak hauteskunde ezberdinetan ezberdinak direla. Eta hori beti hartzen da azterketarako, ez bakarrik nahi dugunean. Orduan, esan duan bezala, geure emaitza azken foru hauteskundeetan edo azken hauteskunde autonomikoetan, hau da, lurralde honetan Euskadiren lurraldean zuzen ematen diren hauteskundetan izan da 114-koa, beraz gure
itxaropena edo desiragarria izango zen igotzea, noski ere, hauteskunde orokor batzuetan edo izan ditugun emaitzetara. Hauteskunden ondoren, maiatzaren 26ko hauteskundetarako, bueno, aurre kanpainan, atzera ezkerreko gobernuak osatzeko proposamena luzatu diezu EH Bilduri eta Alderdi Sozialistari. Bai. Atzo berriz errenterian duzuen formularen parekoa gogoratuz, ez? EH Bilduren eta Podemosen artean daukazuena. Ez da neurri batean eguzkeri brindis bat egitearen parekoa eskaintza hori kontutan izan da Alderdi Sozialistatik beti nabarmentzen ari direla zenbakiek ematen badute EAJ-arekin ituna berritu beharko luketela? Beno, badakigu, proposamen honek bere zailtasunak dituela. Guk argi esan duguna da, ezkerreko gobernuak eta aldaketa gobernuak babestuko ditugu Euskal Erkidegoan. Uste dugulako udalaskok izan ditzatekela aldaketak beraien gobernuen konfigurazioetan. Eta beste alde batetik esaten duguna da, Euskadin bai autonomia hauteskundeetan eta baita ere hauteskunde orokorretan populazioaren 150 baino gehiagok bozka eman dio ezkerreko indarrei. Guk argi daukagu zein dan egin nahi dugun bidea. Duda gehiena dituen alderdi sozialistari esaten diogu aukera hartu beharko dutela berriro jakiteko Eusko Alderdi Jeltzaleari egin nahi dituzten gobernuak ezkerreko politikak alde batera utzi ikustezinak egon gobernuetan eta bozkak galtzen jarraitu, ze horre ere beraiek hausnarketa bat egin beharko dute zergatik Pedro Sánchez momentu berenean dagoen momentuan ez dira heltzen ez da 100 eta beraien lehentasunak markatzeko. Zailtasunak ditu proposamenak? Bai, asko. Baina gutxienez geure bidea argia daukagu. Besteek bere bidea argia badaukatele, esan dezatela. Guk ez dugu ezer tapatzen eta ez dugu ezer gutatzen. Eta Alderdi Sozialista alde batera utzita ikusten duzu errenteriaren moduko formula beste udalerri batzuetan errepikatzeko aukera EH Bildurekin soilik? Bueno, ba, aukera bat ere bada, noski. Zerritan ikusten duzu edo ze... Ezkerreko gobernu bat sortu badaiteke eta termino honetan lortzen badugu hitz egitea, akordio programatiko on bat lortzean, danak eroso sentitzen garen, bueno, nik uste dut errenteriko esperientzia funtzionatu egin duela, eta... Non errepikatu liteke errenteriakoa? Bueno, zebeste udaletan ikusten duzu aukera. Estrategia asuntu bat izango zen, eta ez ditugu geure karta guztiak erakutsi ez. Baina nik uste dut badaudela leku batzuk, nun badirudi gauzak mugitzen ari direla, eta nik uste dut Gasteiz horrelako leku bat izango zela. Legebiltzarrean Iñigo Urkullu lehendakariak Alderdi Popularrarekin elkar hartuta aritzea leporatu dizuete. Zuei, EH Bilduri, eta zamazera Alderdi Popularrarekin. Madrilen elkarrezketarako daukazuen jarrera una ekartzeko eskatu ere bai bide batez. Beno, leporatzen diguna Urkullu lehendakariak da berak bi urtetan egin duen Alderdi Popularrarekin. Hau da, beraien gobernua sostengatu egin dute Alderdi Popularraren babesarekin aurrekontuak aprobatzen. Beraz nik uste dut, ez dago dagoela kredibilitate handirik horrelako leporaketa bat egiteko oposizioak gauden alderdi guk egiten duguna da geure lana. Oposizioa gehiengoak artikulatu, gobernuaren akatsak seinalatzeko geure iniziatibak aurrera eramateko, geure ekimen politikoak izateko oposiziotik. Ezin dute dana kontrolatatu, ezin dute dana honestu, ezin dute baiezkoa eman oposizioak egiten duen danari. Nik uste dut hausnarketa handi egin behar duela Urkullu lehendakariaren gobernuak bigauzagatik. Lehenengo minorian dagoelako eta jarraitu nahi badu legaliarekin, bueno, ba, gauzak norbaitekin atera behar dituelako. Eta beste alde batetik, Alderdi Popularra desagertzen ari delako Euskal Erkidegotik. Eta beste egunean esan dudan bezala, ezkerreko botoa gehiengokoa izan zen Euskadin. Orduan, bueno, ba, nik uste dut, tokatzen zaiela, pizka bat, malgutzea beraien negoziazio politika eta ulertzea baita ere negoziatzen denean oposizioarekin, oposizioak bere politikak mahai gainean jartzeko aukera izan behar duela.
Apirilean 28ko emaitzen balorazio egin duzunean nabarmendu duzu baietz boto galera handia izan duela Podemosek, baina aldi berean konsolidatu egin dela alderdi bezala eta Espainiako gobernagarritasunaren bide horretan paper garrantzitsu izan dezakela gobernuan parte hartuta. Hala ere Moncloatik argi utzi dute ez dela hori nahi duten formula gobernu koalizioarena alegia. Koalizio gobernu osatzea Unidas Podemosek lankidetzarako jarriko dion baldintza bat izango da Bihar Sánchezekin elkartzen denean Iglesias? Bueno, ba, horrelako eztabaidak izango dira gaur arratsaldean izango ditugunak Madrilen eta hortik suposatzen dut konklusio bateterako dela edo gutxienez eztabaidaren hasiera bat. Zure ustez baldintza baina jarri beharko luke hori Podemosek gobernu koalizio batean parte hartzea alderdi bezala? Bueno, nik uste dut asko hitz egin behar dela oraindik Pedro Sánchezekin, baina hasiera batean guk buruan daukagun aukera bakarra hori da. Ulertzen dugulako azken urteetan estatua eta politika sistema estatuan asko aldatu egin dela eta ja bakarreko gobernuak edo kolore bateko gobernuak ez dutela logikarik bost alderdi handi dituen kongresu batean, gero baita ere badaude alderdi soberanistak, regionalistak, en fin, nahasketa asko egiteko alderdiak. Beraz, logikoena da koalizio gobernu batean egotea, bueno, ba, Europa osoan egiten direlako horrelako akordioak, baina baita ere uste dugulako elkarrekin Podemos hor barnean egotea bermatuko duela ezkerreko politikoa benetako politika egingo dela. Azkenean bereik zertarako nahi dute bakarrik egon. Bueno, ba, hori, geometria variable deritzoten horrelakoa aplikatzeko eta ikusi dezakegu nola behar bada politika sozialetan edo hainbat eskubide sozialen aurrerapenean elkarrekin Podemosekin akordioak egitea, baina gero ekonomikoan Ciudadanosekin egitea eta guk hori ez dugu nahi gertatzea eta gelditu nahi dugu gobernuan egonda. Hala ere, esan duzu hasiera batean ulertzen da akaso negoziazioen ondoren bestelako formula bat ere bilatu beharko litzatekeela edo bilatu litekeela. Eneko Anduezak lehengo batean faktoria esaten zigon, gobernu koalizioa ez, hainbat Podemosetik gertu dauden hainbat ministro akaso bai, baina inoiz ez Iglesias. Onargarri iruditzen zaizu? Hombre, ba, betoak jartzea negoziazioa hasi baino lehen onargarria ez. Nik egia da ez naizela ez dut aurreratu nahi alderdi barnean izan behar ditugun eztabaidak izatera eta baita ere beste lurraldetan eta baita ere Iglesiasek dituen iritziak entzutera, baina ez zaite bateri ondo iruditzen hasiera batean izen bateri ezeskoa mai gainean jartzea. Eta lurraldetasunaren auziari dagokionez, horrek ere gobernu koalizioaren osaketan indarra handia izango du, ze Podemosek nabarmendu duena da hauteskunde hauek ezer garbi utzi balen badute dela Espainia nazio plurianitza dela. Bai. Bai, eta nik uste dut gainera oso argi geratu dela. Espainia estatu nazioan itz bezala ez bakarrik eskuinak izan duen emaitzagatik, hau da, krispazioa, konfrontazioa bidea ez dela, esan dutelako hiritar askok, baina baita ere, bueno, ba, alderdi askok, alderdi soberanista konkretu honetan izan dituzten emaitzagatik. Baina aniztasun hori aitortzeko bidean baldintzarik jarri beharko luke Podemosek gobernu koalizioaren osaketaren arira, edo bueno, Sánchezen bai, investidura babestearen ondoren? Nik uste dut bai ez, nik uste dut konpromesuren bat lortu behar dugula. Beste referendum bat egiteko, edo referendum itundu bat egiteko, edo zeratarako konpromisoa? Bueno, ba, nik uste dut bi konpromiso daude ez. Ez gauza bat da, Katalunian dagoen arazo konkretua, eta gero beste gauza bat da, zer egingo dugu estatuaren lurraldetasunarekin. Edun, Kataluniari buruz hitz egiten badugu, ba, nik uste dut elkarrizketa mairen bat edo elkarrizketa markoren bat izateko konpromisua lortu behar dela eta hortik guk beti izan dugu argitasun legearen proiektua aurrera atera barko zela, orduan izan daiteke horrelako proiektu legeren bat ituntzea, baina beste alde batetik ere argi dago estatuaren nazionistasuna ja errealitate bat izan behar dela estatuaren forman eta horretarako
bueno, ba, behar diren erreformak aurrera eramateko momentua izan daiteke, beraz, bueno, ba, horrere asko izan behar da, bai. Ba, Lander Martínez, Euskadiko Aldugoko idazkari nagusia, ikusiko dugu zerre aztertu eta ze ondoretara iristen den gaur Herritarren Kontseilua, Madriden, eskerrik asko gurekin zateagatik. Eskerrik asko zuei. 9:00